Bueno, gaur egin du tailer bat emakumeen historiari buruz, memoria historikoari buruz, modu orokorrean horretaz lanketa bat eginez eta ondoren sakonduz edo sartuz Saharako emakumeen memoria historikoan egin dugunez, prozesu bat haiekin berreskuratzeko euren memoria historikoa. Planteatzen badugu zergatia, ez? Zergatik memoria historikoa emakumeena espezifikoki lantzea. Erantzuna erraza da, hasteko beste inork ez duelako egingo. Guk behu emakumeok izan behar garelako esfortzu horretan aritzen garenak, ze historiak berak demostratu egin digu, ez gaitula kontsideratu horren parte, edo kontsideratu bagaitu modu marginalean edo periferikoan izan da. Orduan gure buruari galderak eginez, zeinek idazten duen historia, zelan kontatzen den historia, zer geratzen den erregistratua historiarako eta abar konturatzen gara, historia eraikitze prozesu hori guztiz zeharkatuta dagoela genero harremanengatik, ez? Zehazki emakume saharauekin egindako haien memoria kolektibo berreskuratze prozesua kontestualizatu behar dugu lehenik eta behin. Euskal Sarea emakume saharauen aldekoa eta Hegoa Institutoa eta Saharako emakumeak beraiek nolabait eratutako prozesua litzateke. Euren esanetara eta euren beharretara egokitzen saiatzen dana. Eta ondoren, aukera izan genuen okupatuak diren lurraldeetan, Sahara okupatuan lan bat egiteko haiekin, Elaiunen zehazki, eta bertan astebeteko lanketa bat izan genuen aukera moduan memoria historikoaren berreskuratze hau bermatzeko. Bai, euren aktivismo politikoaren ingurukoa, eta bai, azken hamarkadatan, okupazioaz geroztik, emakume jasan izan dako biolentziak eta giza eskubideen urreketez berdinak zeintzu izan diren, jakiteko, ezagutzeko eta historiarako erregistratu bat usteko. Guretzat honen partaide izatea edo izan da modu bat konturatzeko, hartzeko, zonalde okupatuetan dagoen egoeraz. Balio egin dit ere ulertzeko beharra emakumeen artean solidaritate, elkartasun, binkuluak eta ezartzearena eta indartzearena. Ze horren bidez bakarrik lortu ditzakegu alduntze prozesuak kasu honetan memoria historikoari dagokiona.